Agorriaren zazpia zen, igande arratsalde bat. Iparraldeko gazte gehienak Baianako bestetan ziren, azken eguna zuten. Eta aldiz gu ikako komando bat, landesetarat joan ginen gordetzerat. Eta igande arratsalde astapen hortan eta ikusentitua ginoen jadanik gauzak pixkat mintzen hasia zirela inguru hortan. Eta hobe ginuela hortik alde egitea. Beraz, erabaki ginuen igande arratsaldean, gure puskak hartu, bildu eta alde egitea Leoneko kanpinatik. Kanpineko buleguratu biltzen hasi ginen, hor fresak pagatu, eta fresak pagatzen ari ginelarik eta sentitu ginuen zer zera bitxia. Eta hor ikusi ginuen jandarmaren otoa ziztuan gure ganateldu eta induen bobo. Hor, ez dugu hastirik, alde egin behar dugu eta guazen, Zakurren poliziaren otua gure giberetik tarrapataka, zirena guzia kanpoan eta beraz, momentu batean, kanpineko bitixka batean, blokatua tokatu ginen. Eta hor hasi zen dramaren hastapena. Hortik sartzen ginen, arbolen artean blokatua izan ginen. Eta hor, beraz, gure otua, jandarmen otua hemen, giberantz. Eta hor, buruz-buru egon ginen zara. Popo piskator gibelian zen, katkelaren gure otuaren gibelian. Eta tiroa partitu dirarik eta momentu batean begiratu dut, ikusteko nor nuen ondoan eroro berriz. Eta popo ikusi dut, ies egiten, kurrika. Oianari buruz joaten zen. Egan behar da tiroketa hori jandarmak hasi dutela. Militanteak nombrean gehiago ziren, bi jandarme ziren bakirik, eta hori egana izan zaieten jandarmeri, zue baino gehiago gira, pausa armak eta utzi joaten. Eta beldurtu dira jandarmak. Enerbatu eta panikatu dute, pentsatzen dut. Eta hiek dute tiratu. Tiroketa hasi aintzin, Popo joan zen eta geroztik berririk ez. Eta 30 urte pastu dira eta hortan gira ono. Gure esperantza dut lagunen ondora, haiekin batek hartzen